Baina urduritzen bana izetxai tiru bateatzen. Bat, bi, da, bi. Bat, bi, da, iru. Bat, bi, da, iru zer da? Bat, bi, bi, ba, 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 bi, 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 ba, bi, bi, ba. Bat, bi, da, iru. Bat, txorizo planta. Bat, bi, da, iru. Bat, da, iru. Hau paporro txaliko. Zuentzat! Ahora saben la iluminidad polita da esta. ¡Esa José! ¡Me cachi la sopa vieja! Va a ser la Astudun, esa tepita mona. ¡Espera con la uca zuburua! Mi bote a pasearse con baina zuela gutxarekin! Magia egingo dugu. Hain zuzen ere, Zamaratik, Ukrainiatik, urtero, dagoeneko 40 urte, 30 urte Euskal Herria tortzen diala gure lagunak elkartasunari esker, eta hori magiare bada, ez da? Eskuela! Hola! Pero, hola! Eskuela! Hola! Bera! Hola eta bera, tximenete gantzera. Buena, pues la magia en la gimnasia, merotzeko pizka bat, ez da? Noi, eskua! Hitz magikoak esango ditugu. Ja! Ateo paia! ¡Ateo paia! Hau magikoak hartu Patriketatik, kutsi-kutsi-txiri-txuru. Patrikarek ez duena besapetatik. Reportetik! Ikandu! Babite irumana! Uy, asko pisatzeu, Zabaldukalut! Piritz etorri zara. Etorri da piritz. Ui, piritz, zer ekarri duzu. Ala, txartela ekarri duzu, koloretako txartela. Logelan jarri eta musu bat emateko gauero. Andri porrotxori. Erdikoari nahi begote duna. Txalo beho bat piritzen, txalo!